Entzumenaren arazoak batez ere esan nahi dute entzumenaren galera daukagunean edo entzumen falta daukagunean. Entzumen falta hori gaur egun gehien bat ikusten dugu zartaroan, degeneratiboa deitzen diogu. Zartu egiten dira barne belarriko zelulak eta gero eta gutxiago entzuten dugu. Beste kausa batzuk ere badaude, batez ere traumatikoa deitzen duguna, eta traumatikoa esan nahi du barne belarriak trauma bat jasotzen duela, eta trauma hori izaten da soinua oso fuertea entzuten balin badugu, behin edo gehienetan askotan entzuten balin badugu gure lanpostuan, edo gustoko daukagulako musika oso altu entzutea adibidez. Ez hain arrunta, baino bai asko afektatu diezaiokena pazienteari, da jaiotzez ikusten ditugun entzumen faltak. Eta hor, gehien bat genetikoak ikusten ditugu. Azken hilabete hauetan ikusi dugu SARS-CoV-2 birusa dela eta belarriko arazoak. Eta hasieran ikusi genitunean, hau da, entzumen falta, akufenoa edo tinnitusa eta desoreka ez genekien ze mekanismoak sortzen zuen, baina beste birus batzuetan ere hori ikusi izan dugu aspalditik. Izan zen ikerketa bat, orain dela hilabete batzuk, MIT Bostoneko institutoak egin zuena, lortu zuena zelula batzuekin, barne belarriko eta nerbio auditiboaren zelula batzuekin ikusi, zelula horietan badaudela errezeptoreak birusa barne belarrira sartzeko ahalmena ematen diona. Eta modelo horiekin demonstratu egin dute SARS-CoV-2 birusak sortu dezakela barne belarriko arazoa. Modelo hori oso garrantzitsua da. Ez bakarrik birus hau ikertzeko, baizik eta beste birus batzuen mekanismoak ere ikusi ahal izateko hemendik aurrera. Akufenoa esan dugu sintoma izan daitekela SARS-CoV-2ak sortzen duen sintoma bat. Baina gehienetan ez dugu hori ikusi. Gehienetan ikusi duguna da tinnitus edo akufenoa hain prevalentea edo hainbeste ikusten dugun sintoma bat dela, eta SARS-CoV-2aren birusarengatik edo gure inguruan daukagun situazioarengatik gure akufenoa okertu egiten dela. Hau da, nerbiosismoa sortzen da, ansietatea sortzen da ikusten ditugun berriengatik, inguruan daukagun arazoarengatik, eta nerbiosismo horrek edo arazo horiek sortzen duten guk lehendik geneukan akufenoa okertzea. Nola tratatu ditzakegu arazo hauek? Batez ere lehenbailen diagnostikatuz. Diagnostikatu behar dugu ze arazoa daukan pazienteak, zerk sortu duen arazo hori, ze faktore externo ditugun eta horien gain soluzio bat jarri, eta batez ere lehenbailen egin. Lehenbailen egin behar duguna da barne belarria estimulatu, bai entzumena igotzen, eta horrekin akufenoa ere jaisten joango da, gutxi gora bera. Baina batez ere diagnostiko zehatz bat eta goiz aldatzen diagnostiko horretara.